Egape ikastola sortu zen Egape katekesi parokiala izenarekin. Sortzailea Sabina Arizmendi, Sabina Arrubarri, Maria Arizmendi, Xabier Laretxea, Benantxo Laskibar eta Antxemunano izan ziren. Angelak Elizondo zineko taberna eta Elizako sakristia, lehen andereñoa Maripi. Jose Goia parrokiaren laguntzak lau dela legalizatu ziren. Eskolak parrokiara bihurtu zen. Estatu Batuak eta Sobiet Batasuna txakurretak atua bezala zebiltzan. Firmamen dela, Juliak eta Amerikarrak, maitasuna bai gerrak ez. Frantzian ikasle iraultza 78ko maiatzean debiten zen hasiera. Alnoaingo ikastolarekin fusionatu ziren eta 6., 7. eta 8. mailak ematen hasi ziren. Oihan ume inguruetan terrenoak erosi dituzten ikastola berria eraikitzeko. Libano maitetik atera behar, tombolak erribak eta trakatu txikien gara izan ziren. Elizko kooperatiba de enseñanza Egape bihurtu zen. Eraikuntza berria bukatu zen Urnietar askoren esker. Gurasek dirua jarri kudeatu denetik egin eraikuntza berria. Petrolioaren krisia handia, langabezia eta protesten garaia. 80 urteren ostean, Franco hil zen. Istripu nuklearra jarri zuten, nuklearik ez. Lehen aldiz 8. maila arte klaseak eman ziren. 8. mailako daien garaia Portugal, Italia, Holanda. Nuklear gerraren denboran Beste istripu nuklearra Txernobilen. Sobiet Batasuna desegin zen. Berline paretak botatzen dute. Kapitalismoa garaile. Lehenengo ordenagailua merkataratu zen, Game Boya Nintendoa. Ozono gerutzen zuloak aurkitzen dute. Iesa gaixotasuna gutxik zabaltzen ari da.
izatetik publikoa izatera pasatu zen. Eskola tazkorte eskola publikoa egin zen. DBH-ko klaseak ematen hasi ginen. Interneten hasiera izan zen, Windows, Apple. Kongon eta Ruandan milioika hildako genozidioa Jugoslavia deseginda. Europako elkartea sortzen da. Itxaroten ari gara, arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean, hemendik ateratzeko manta berri bat ona, zuek ez aspertzeko, arratsalde honetan, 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 honetan. Hausnarketa garaia proiektu horriztatzaileak DBH-ko kalitatea agiria. Jarduera osagarriak altzerdia, bertsolaritza, gitarra, egabe dantza taldearen sendotzea. Terrorista batzuk dola bideoak botatzen dituzte New Yorken. Ekonomia, krisi gogo gazten da munduan. Asiako berrian, tsunami baten ondorioz zorundabeto dagoen da. Sare sozialak hasten dira, Twitter, Facebook, agenda hogeita bat, IKT, proiektu berriak, berrikuntza, ludoteka, gimnasioa, jangela, proiektu berriak, ikasteko irakurri, lan kooperatiboetan lan egitea, gure aspaldiko ametsa DBH-ko eraikin berria. Telefonoen loratia, WhatsAppa, Instagram, iPhone, iPad, terremotoak eta tsunamiak Haitiri eta Japonen. Hezkuntza, hizkuntza, sokalean bihurtu, hasierako bide gogorra, bihurtu zenuten xamu, eskuz, esku, irmo eta ziur, ikastola sortu zen